Ongi etorri guztioi, sarek eta etxeratek mobilizazioak iragarri dituzte abuztuaren 3an hondartzetan. Bizkaiko eta Gipuzkoako 11 hondartzetan izango dira mobilizazioak euskal preso, iheslari eta deportatuen etxeratzea aldarrikatzeko. EH Baik salatu du Frantziako gobernuak gastu sozialean murrizketak egin eta aurrekontu militarra handituko dituela. EH Baik jakinarazi du aurrekontu militarrak handitzearen eta gastu sozialaren murriztearen kontra lan egingo duela bai Euskal Herrian eta bai Parisen. Bizkaian sexu zerbitzuen iragarki faltsuen bidez gizonak estortsionatzen zituen talde kriminal bat desegin dute. Guardia Zibilak 4 emakume identifikatu ditu estortsioa talde kriminaleko kide izatea eta dirua zuritzea egotzita. Ibon Meñika Gernika Memoriaren lekuko plataformako eta Gernika Palestina dinamikako kidea izan da aktualitate solasaldian memoria historikoari buruz eta iraganean gertatutakoa gogoan izateak duen garrantziaz mintzatzen, baldin eta etorkizunean gertaera berberak gauzatzea ekidin nahi bada. Kaixo guztioi eta ongi etorri. Gaurkoan, aktualitate solasaldian memoria historikoan sakonduko dugu. Iraganean jazotakoak gogoan izatea eta erreparazio prozesuen garrantzia landuko ditugu, baita horrek etorkizunean gertaera berberak ez errepikatzean duen rola ere. Eta horretarako, 11ko platoan daukagu Ibon Meñika Gernika Memoriaren lekuko plataformako eta Gernika Palestina dinamikako kidea. Arratsaldeon eta mila esker etortzeagatik. Eskerrik asko zuei. Liburu bat argitaratu berri da, Gernika Memoriaren lekuko izena duena, eta horren egikaritzean parte hartu duzu. Konta eguztiz gutxitan zertan datzan liburu hau? Bueno, gu etengabe eukin dugu pretensio bat edo tentsino bat, eta izan dela memoriaren garrantzia transmititzeko eta trasladatzeko norberak egindako memoriaren eraikuntzan egindako ekarpena baitere jasotzeko eta tresna divulgatiboetan zabaltzeko bidea edo langintzari heldu behar geniola. Bide ezberdinak egon daitezke horretarako, aurreko eta baita adibidez ikus-entzunezko formatuan egin izan dugu horrelako bestelako lan bat, eta oingokoan liburu formatu baten bitartez genuen jaso Gernikak duen simbolismoan memoriaren langintza eta borroka horretan egindako lanketaren nolaiteko sintesi bat. Eta hori izan zen gure hasierako pretensioa eta horreri bide bat emoten saiatu izan gara. Euskal gizartearen gehiengo zabalak esan dezakegu badakila zer gertatu zen Gernikan 1937an, hau da, nazio bombardatu egin zutela, baina denek jakingo lukete hori historikoki kokatzen, hau da, zeintzuk diren Gernikaren aurrekariak gero bombardaketa horiek gertatzeko? Galdera ona, eta gainera historia eta memoria emoten digun aldarte eta emoten digun begiradak eskaintzen dugu baitere urteetan eta marketan zehar hainbat aldiz errepikatu izanak askotan baitere ez dugula guztiz ikasteren noiteko ondoriora heltzeko aukera. Eta ni baitere askotan aipatzen dut, Gernikan aspaldion betidanik, baina azkeneko urtean bereziki bagian Bilbok hartu duen turismoari begirako noiteko indarragaitik eta bar, jende pilo bat joeten da, Gernikako historia, antza, ezagutzera eta egiten dituzte horrelako memoria turrak eta barrak, Eta beti galetzen dio neurburuari eta askotan arreta jartzen dut zer kontatzen duten benetan gure herriaz. Eta esango nuke ziurrenik, ez genula bertsio bere izango, horrutziko nuke ez. Eta horre maila batean eramaten gaituna da, historiaren ikuspegitik ziurrenik eztabaida bizi-bizia dagoela, eta interpretazio asko dago. Oraindik orain, Euskal Herrian badago, eztabaida ireki bat, zenbat hildako egon ziren inguruan, adibidez Gernika bombardaketaren ondorioz. Nahiz eta juridikoki, historikoki eta zientifikoki nahiko dokumentatu egon. Eta adibidez zuentzako igual, gazteagoak zaren egontzako izan daiteke hori nahiko kurioso izan daiteken zerbait da, Baina aldi berdinean adierazle bat edo bada, eta bada historiaren noriteko pasarte asko agian jasoak egon daitezke, baina hor, nik uste dut beste irakurketa batera baitera ematen gaitula. Eta da, nork egiten du historia. Nork kontatzen digu zer gertatu da gure herrian.
Eta une honetan, esan dezakeguna da, gailentzen dan historia eta beraz gailentzen dan errelatoa da irabazlearen errelatoa. Eta galtzaileon errelatoa edo borrokan jarraitzen dugunaren errelatoa ez dago askotan inon jasoa. Eta horren nolabait ere, talka eta politizaziorako baitere bitartekoa bihurtzen badan be, eztabaidarako baitere, bizitasun hori baitere islatzeko aukera moten digu, ez. Eta ni, orain dela gutxi egonaz, Lander Garzia dela Martxoak Hiru elkarteko kidea, eta orain gutxi kantugintzen bitartez beste liburu batean baitere murgildu esan da, eta orain gutxi egon ginen berekin, gonbidatu genulako Garnikan, eta berak aipatzen zuen oso modu argi batean. Guk geuk ez badugu kontatzen gure historia, beste norbaitek kontatuko du. Eta kontatuko duena ez da izango gure metako historia. Orduen, nolabait ere ez, badaukagu hor tentsio hori baitere oso barneratu, ez. Orduan, esan genezakena da, testuinguru hartan, emoten ziren gertaera hartan, eta ondoren emon ziren zen gertaera askotan, ondoino ez ezagupen handia dagoela. Beraz, lan handia dago, eta gure pretensioa beti izan da, horreri noaiteko ez, gure ekarpen bat, gure begirado baitere txertatzea. Eta zelan bait, indarrean dagoen errelatoa kolokan jartzea, ze beharrezkoa daukagu, herri zapaldu bat gara. Eta kolokan jartzea ezinbesteko elementu bat da, gure benetako historiaren noaiteko errealitate integral hori baitere irudikatua izan dadin eskatzeko. Liburuan memoriaren aldeko aldarria egiten duzu, izenburuan bertan duzue. Memoria historiko edo demokratiko izendapen ezberdina dituen horri dagokionez, zein pututan gaudela esango zenuke, hau da, aurrera pausoak izan du dira, azken garaietan, baina behar bezalako erritmoan ematen ari dira? Zoritzarrez ez. Zoritzarrez aspaldi berandu datorren zerbait da, nahiz eta evidentea da moduen azkeneko 20 urtan ibilbide bat eukin izan duen, ez? Eta nolabait ere, herritarren artean, mugimendu memorialista askok egindako lan handiren ondorioz, nolabait ere horrek gorputz juridiko bat edo formal bat hartu izan du, eta nolabaiteko lanketa baterako baitere bestelako tresna bat sortu izan dan, ez? Hor egia da, eta guk egu baitera adibidez konstiente gara, ez? Justo badaukagu liburu honen argitalpena aurton egin izan dugu, maiatzean aurkeztu genuen, baina jakin badakigu da badaudela apartado batzuk eta tal batzuk ez daudena jasoak, eta bat memoria demokratikoen inguruko gure irakurketa bada, ez? Eta hor badaude bi elementu guretzako garrantzitsua direzenak, ez? Bada batetik, guk gaur egun Euskal Herriko memoria legedi propio bat eraikitzeko ezintasuna daukagula, Euskal Herria guztia aintzat hartzen duena, eta Euskal Herriko errealitate guzti horiek barneratzen dituen oiteko errealitate eta langintza horretarako bitarteko juridikoa izango litzatekena, beraz daukagu jasoan norbait ere Espainiatik eratorretakoa izan daitekena, ez. Eta horrek alan dabe, emotan digu baitere, lan eta borrokarako aukera ezberdinak, ez. Ikusten ari gara, eztabaida biziak sortzen ari dira, adibidez, Iruñan badago, ez, erorien monumentuaren arira, eta abarrak. Orain gutxi baitere ikusi dugu, ez, San Franciscoko Eliza Gazteizkoa baitere, eztabaida gune bihurtzen ari da, horren inguruko lanketan, kudeaketan, eraikuntzan eta barren, ez. Eta hein handi batean horrek nik uste dut gogoeta batera baten gaitu, eta dela, tresna juridikok edo legediek arauek lagun gaitzakete, nolabait ere, orain arte egin gabe geratu dan, eta orain arte baitere dagokion aitortza eta dagokion erreparaziorako bitarteko izan zitekeen bide bati ekiteko, baina horrekin nahikoa ez da. Eta batez ere hor beharrezkoa dana da, batez ere ahots kualifikatuek zen daitezkenak, urteetan, hamarkadetan memoriaren inguruan lan isil eta itzel bat egin izan dituenei dagokion aitortza emotea, eta hori da mugimendu memorialista esan dezakeguna, eta gero bigarrenik batez ere da, rigore historikoa bai, baina batez ere bestelako balore batzuetan baitere eraikitzen dituzten ahots kualifikatuak emotea. Guk adibidez harreman zuzena daukagu Xabier Irujo batekin, Angel Binez batekin, oso ikuspegi ezberdinak egin ditzazketen noiteko historiari famatu eta autoritate handikoak izan daitezkenak az, ez. Eta horien dituzten ekarpenek, memoria demokratikoaren legediari ekarpen bat egin diezaiokete, baina dagokiena, baina askoz ere oihartzun gutxiago hartzen ari dute, ez. Eta uste dut, legedi batek lagun dezake babes juridiko bat sortzera, baina herri mugimenduak, testigantzen zuzenak, historialari esanguratsuak eta barrek eukin dezaketenek baitere, beharko lukete baitere dagokion aitortze eta beharko luketen zentralitatea. Ze bestela,
legedi batek ez du bere baitan ezer bermatzen. Arau bat bete daiteke, baina inongo eragin sozialik eduki gabe. Eta batez ere guk ulertzen dugun bezala memoria, eraldaketa prozesu bat bezala ulertzen dugulako. Aipatu duzun bezala, memoria ezinbesteko erreminta dela esan nahi da, iraganeko gertakariak errepikatzerik nahi ez badugu, eta azken urteotan ultraeskuinak eta faxismoak Europan eta mendebaldeko herrialdetan orokorrean daukan edo edukitzen ari den gorakada ikusita, hau gogoan izan beharko genuken zerbait dela deritzozu? Eta zoritxarrez badirudi oraindik orain ikasi ez dugun zerbait dela. Errepikatzen diogu gure burari askotan, baina gero ikusten dugu, historiaren pasarterik iunak errepikatzeko arriskuan edo testuinguruan aurkitzen ari garela berriz ere, ez? Jende asko badabil konparaketa egiten, konparaketa historikoak egiten, ez dakit hori igual gehiegizkoa den edo ez, ze testuinguruak oso ezberdinak zen daitezke, baina funtsean dauden elementu asko baita ere errepikatzen ari direla agerikoa da, ez? Eta da ideologia zapaltzaileek eta autoritarismoaren jarrerek forma ezberdinetan, ikuspegi garaikidean, baina ezartzen ari direla eta modu oso errez batean baita ere barneratzen ari direla, testuinguru konplexuaren aurrean soluzio errez moduan ikusten duelako jende askok, ez? Horrek daukan arrisku guztiekin. Bueno, orain egun hauetan ikusten ari gara Murtzi aldean baita ere motan ari dana, ez? Eta bada maila batean memoriarik gabeko herri bat izateak daukozen arriskuaren oeteko ondorio oso lasgarri bat, ez? Hor dagoen fondozko elementutariko bat bada, ez ulertzea zu zeu baitere izan zarela migrazioan, fluxu migrazio horretan baitere, bideide izan zarean sektore eta jendarte bat, ez? Eta horren ondorioz baitere ikustea gaur egun dauden fluxu migratzaile horiek baitere zer irantzuten dioten eta zuze jarrarekin heldu beharko zenioketen, ez? Hori oso adibide garbia da, ez ulertza orduen zu nondi zatozen, ez? Eta memoriaren garrantzia horretan. Eta baita ere ikusten ari garena da, zoritxarrez, batez ere eskumako pentsamendu, ideologia, autoritario guzti horiek, une honetan atakala harrian jartzen ari duela baita ere, jendartea, eta balore eraldatzaile askok. Eta Europak bereziki badirudi ez duela azkeneko bere 20. Mendeko ibilbidearen bere irakasgai propioak ez ditula atara. Ze ataka berrien aurrean aurkitzen da bereziki Europa eta une oso konpleju batean aurki gaitezke. Memoria falta hori eta jendean ondi datorren gogoan izate horretan, badakigu lehengo mendeko 30 eta 40ko hamarkadan naziek eta faxistek Europan egin zutena, holokaustoa, judutarrak, homosexualak, beste hainbat kolektibo jarraitu izana. Guzti hori kontutan izan da, nola uler daiteke gaur egun, adibidez, Israelek estatu judu gisa egikaritu zen estatu batek, palestinarrei egiten diena eta Gazan bereziki azken urteterdian Gazan egiten ari dena egon daitezkeen antzekotasunak ikusita. Bai, ulertezina da. Zoritxarrez ulertezina da, jasanezina den bezala, ez? Baina liberdinan lehen esan da moduan, ez? Eta historia errepikatzeko arrisku berean aurki gaitezke eta gertatzen ari da, ez? Oso ahots gitxi entzuten dira judutarren partetik baitere paralelismo horiek edo noraiteko antzetekotasun horiek baitere asaldatuz salaketa bat egiten dutela. Badaude ahots batzuk, baina oso gutxi eta apurrak dira eta une honetan ez dira entzuten. Hainbesteko sarrasketa egoera inkonplejo baten aurrean ez dira entzuten. Baina zoritxarrez gizakiak harri berdinarekin baitere, estropozu egiteko bokazio itzela du. Eta historiari, ni naz historialaria, memoria saldea naz, baina ez naz historialaria, baina historiari minimoki erreparaztu ez geroan, etengabe garai eta testuinguru ezberdinetan, baina errepikatu da nobeteko konstante bat izan da. Orduan, guk gaur egun baditugu baliabide handiak, horren inguruko nobeteko hausnarketa askoz ere zorrotzagoa egiteko, ez beste testuinguru batzuetan agian ez zeudenak. Eta agian gu baitere kritikoak izan beharko ginateke gure buruarekin, horrelako egoeren aurrean zemotako jarrerak ditugun aztertzeko momentuan. Eta jartzen dut adibide moduan orain lehen aipatu duana, ez? Europaren testuingurua oso esanguratsua da. Nola da posible Europak bere 20. Mendeko historian ukin dituen pasarte lasgarriak eta gero, gaur egun ez ulertzea, Europar Batasunak adibidez Europa kontinente bezala dituen baliabideak aintzat hartuta, gaur egun ez ulertzea
Gazaren sarraskiaren pean dagoena ez dela bakarrik herri baten suntxiketa, hori dela garrantzitsuena eta esanguratsuena, ez dela bakarrik erailakoak, dauzkaten dimentsio guztiekaz. Gaur egun dagoena da, nazioarteko araudi gisa, bere momentuan egon direzen arkitektura juridiko guztiak kolokan jartzen duen zerbait, sionismoa indarrean jartzeak edo ez egitea ezer ekar dezakela gaur eguneko Europari kriston eragin negatiboa, eta batez ere ulertzea, Europa bera eraiki izan diren hainbat printzipioa kolokan jartzeko arriskuan aurki daitekela, baldin eta Israelen sionismoari aukera eta bide guztiak uzten bazaien, ez? Eta horren aurrean dituen baliabideak ez erabiltzea hori berau neutralizatzeko. Hori jasanezina da, ez bakarrik une honetan Palestina peritzen duen egoeratik, batez ere, baizik eta baitere ulertzeko norberaren egoera kolokan jartzen duen arrisku handi baten aurren aurkitzen zarela. Eta hori edukitzea presente. Kontu hartuta, orain dela 80, 70 urteko testuinguru historikoak zenmotako ikasgaiak emoten dizu, hor dago elementu bat krak egin duela ulertzeko, ez dugu ezer ikasi. Guzti honen inguruan azken asteetan bereziki badago polemika ere gizartean eta haserrea sortu du jakiteak Euskal Herriko hainbat enpresek KAF edo Sidenorrek kasun eta Sidenorrek atzera egin duela esan, Israeleko estatuarekin dituzten harreman komertzialak. Badago jakiterik zenbat enpresek duten elkarlan hori Euskal Herrian Israelekin? Aipatu dudan bezala, ez? Horrelako egoerak eta kanpoan ikusten ditugun egoera batzuek baitere ispilu efektua egiten dute, ez? Eta jartzen gaitu baitere gu ispiluaren aurrean. Eta horrelako gatazketan gu zenmotako implikazio eta jarre daukagun baitere azalarazten duten, ez? Eta gu Gernikatik egin izan dugun bezala baitere askotan lanketa, guk sarri izan dugu, ez? Euskal armagintzari loturiko industria potente bat dagoela Euskal Herrian. Eta beraz, kasu honetan hau genozidioa da, baina gerra hemen hasten dalaren irudikapena eta kontzientziazio hori baitere sustatu beharko genuke, ez? Eta eztabaida sozial baitere plazaratu. Ez da posible guk geuk gaur egun sortzen dugun industria baten bitartez, hori berau saldu eta baliatzea herri baten suntxiketa albidetzeko eta gu inongo implikaziorik erantzunkizunik eukinkoz banuken sentsazio bat baitere transmititzea, ez. Evidentemente hemen erantzunkizunak ezberdinak dira. Hori agerikoa da, baina dinot jendarte moduan edo horri bezala. Eta hor badaude bi elementu, 3 igual, baina bi entek erantzunkizun berezia badaukatela. Bat dira instituzioak, instituzioak badaukate hartu eman ezberdinak, nazioarte maila eta bar, eta hor ze montako implikazio erantzunkizuna dituzten revisatu beharko lukete, eta bigarrena dira enpresak, ez. Eta hor badago oso modu grafiko batean, eta gainera, lehen aipatu dudan, nazioarte mailako arkitektura juridikoak ahalbidetzen dizuna da, horren inguruko oso ondorio grafiko batera helduteko. Eta bada, gaur egun, ekialdeko Jerusalem eta asentamendu ilegalak eta nazio batuek ilegaltzat hartu izan dituzten asentamentu batzuen arteko, nobaiteko, proiektu bat badago, eta KAFek, une honetan adibidez, proiektu horrekiko negozio egiten ari da. Hori onartezina da. Eta gainera, badaude, elementu batzuek justifikatzen dutenak zergaitik hori onartezina dan. Ez da bakarrik sentimendu bat, ez da iritzi bat. Daude, elementu objektiboak horrela direzten dutenak. Eta direla, asentamendu horiek ilegaltzat daudelako kalifikatuak, nazio batuek horrela direzten dutelako, hori da bat. 2, Europar Batasunak gaur egun dituen komertzio eta harreman diplomatiko, komertzial, ekonomiko guztiek daudelako lotuak beti ere giza eskubideak errespetatzen direzen herriekin, eta agerikoa da, eta hori justifikatua da, eta Francesca Albanesen azkeneko txostena oso agerikoa da, adierazten duena da, giza eskubide horiek une oro urratzen duen gobernu bataz gaude hitz egiten, Israel dela, beraz, jada, ezinezko izango luke horren inguruko hartu emonak izatea, komertzialak, eta hirugarrena etikoa edo esan dezagun, eukin beharko zen duken nolabaiteko ikuskera. Ikusten ari garelako une oro herri bat suntzitzeko bitarteko bat bihurtzen ari dela estatu sionista. Orduen, horrek berauek eraman beharko gintuzten horrelako erabakiak
buelta emotera, ez hartzera edo bestelako erabaki batzuk hartzera. Eta gainera daukazu herri mobilizatu bat, horrela adierazten ari dizuena, eta badaukazu baitere zure enpresen noeteko inguruan, sindikatuak eta barrek eskatzen ari dizutena. Orduen, galdera da, zergaitik mantentzen dituzu horrelako negozioak? Zergaitik iten egizara horren inguruko proiektuak? Hori, une honetan, onartezina da, eta uste dut, hainbet eragileek eta hainbet ahotsek horretara bultzatzen ari direla, eta horreri entzungor egitea ez da onargarria. Eta uste dut kafek edo Sinerre bezaleko enpresek aintzat hartu beharko lukete zein testu ingurutan bizi diren, zein herretan bizi diren, eta herriak hainbet eratan zer esaten edo dioten, eta horreri kasu egin. Hitz hauekin utziko dugu gaurkoan elkarrizketa. Iban Muñika, mila esker Amaikara beste behin etortzeagatik. Zuei. Mila esker. Politika arloan gizarte segurantzaren eskumen batzuk jasoko ditu Eusko Jaurlaritzak. Gernikako estatutua onartu eta 56 urtera Eusko Jaurlaritzak gizarte segurantzari lotutako lehen eskumenak kudeatuko ditu. Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakariak eta Pedro Sánchez Espainiako presidenteak bitariko batzordea burutu zuten atzo, uztaiak 16. Luze iraun zuen bilerak eta ostean adierazpenak eman zituen Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakariak. Lehendakaria lortutakoarekin pozik azaldu bada ere gogorarazi du ez dela esperotakoa izan ez baita bete eskumenen egutegian zehaztutako guztia. Akordioak betetzeko daudela ohartarazi dio Sánchezi. Alde batetik aurrera egin dugu, Euskal Agendarako akordio oso garrantzitsuak lortu ditugulako gaurkoan, baina bestetik, aurrerapen hori ez dator bat 2024ko azaroan adostu genituen helburuekin. Eta berriro diot, akordioak betetzeko daude. Horregatik Espainiako gobernuko presidenteari eskatu diot bere etxean, dagokion exigentzia ezar dezala, adostutakoa betetzen dela bermatu egin behar du presidenteak. Lankidetzarako bitariko batzordearen interesgune nagusietako bat zen gizarte segurantzaren eskumenaren transferentzia. Lehendabiziko aldia da Espainiako gobernua ez den beste erakunde batek haren kudeaketa izango duena. Azkenean, zirrikitu bat ireki da, atea ireki da. Azkenian, legea betetzen hasi da arlo honetan ere, bazen garaia. Espainiak eskualdatu ez dituen eskumenen negoziazioan aurrera egiteko ere baliatu dute bilera. Adostu dutenez, itsas salbamenduaren, laneko segurtasunaren eta osasunaren arloko funtzio gehigarrien eskumenak urte amaieran jasoko ditu Eusko Jaurlaritzak. Eskumenez gain bestelako eskaera batzuk egin dizkio Pradalesek Sánchezi Euskal Autonomia Erkidegoko argindar sarearen gaitasuna handitzea esaterako. Euskararen alorrean Sánchezek Euskara Europako batasunean ofizial izan dadin lanean jarraituko duela hitzeman du. Talgoren etorkizunaz ere hitz egin dute bi agintariek. Pradalesek jakinarazi duenez Madrilek ere parte hartuko du operazioan SEPI Industria Funtsaren bidez eta azpimarratu du parte hartze horri esker Talgok jarduerari eutsiko diola. 1.385 eurokoa, 1.385 eurokoa izan beharko luke gutxieneko soldata Araba, Bizkaian eta Gipuzkoan Eusko Jaurlaritzaren ustez. Eusko Jaurlaritzak gutxieneko soldata propioaren inguruko azterketaren aurkezpena egin du asteazken honetan Bilbon. Mikel Torres, Ekonomia, Enplegu eta Lan Sailburuak zenbait etzitako soldata tartea 1.278 eta 1.285 euro artekoa izango litzakeela esan du. Hau da, Espainiar estatuko gutxienengo soldatarekiko 7% eta 17% arteko igoera suposatuko luke. Sailburuak baieztatu du Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako langileen 87,8 hitzarmen kolektiboak babesten dituela. 48.000 langiletik gora daude hitzarmen horretatik kanpo eta soldata baxuenak pilatzen dituzten langileak dira, gehiengoak etxeko langile emakumeak. Torresek gutxieneko soldata adostea eskatu die gizarte eragileei eta Imanol Pradalesen kabineteak prozesua errespetuz, zorroztasunez eta dedikazioz ikuskatzen jarraituko duela nabarmendu du. Horrez gain, estatistika propioak ez izatearen oztopoa gainditzeko operazio espezifikoa abian jarriko dutela ezagutarazi dute. Sindikatuei dagokienez, Komisiones Obrerasek Euskal Autonomia Erkidegoari egokitzen zaion soldata minimoaren beharra azpimarratu du. Beti ere, toki horretako egoera sozioekonomikoa kontuan harturik. Horrekin batera, Confebask patronalaren absentzia bere funtzioen utzikeriaren adibiderik garbiena dela adierazi du. Bestalde, ELA eta LABek Eusko Jaurlaritzaren proposamena nahikoa ez dela adierazi dute komunikatu bateratu batean. Sindikatu abertzaleek lanbide arteko gutxieneko soldata propioa eskatzen dute.
Euskal Herriko langileriaren lan eta bizi baldintza duinak bermatzen dituena. Aldatu behar duzue legea, jartza zuen nahi baduzu estatuan minimo bat, baina emai duzu aukera, bestelako erkidegoei, hobetzeko gure lurraldetan soldata minimo hori. Mikel Torres sailburuarekin ostiral honetan izango duten bileran helaraziko dizkiote sindikatuek haien aldarrikapen zehatzak. Iruñean bilabesen aferan langileek aldi baterako eten dituzte grebak, hala ere irailean berriz ekingo dietela jakinarazi dute. Bilabesetako langileek uztailaren 2tik egiten ari ziren greba mugagabea aldi baterako etetea erabaki dute. Batzarrean gehiengoz hartutako neurria parentesi bat da lan gatazkan irailera arte. Orduan berriro ere lanuzteak egin baitaitezke negoziazioetan aurrerapen esanguratsurik egon ezean. Greba egun horietan gutxieneko zerbitzuek eta San Fermin jaiekin bat etortzeak etenaldi nabarmenak eragin zituzten Iruñe herriko garraio publikoan. Enpresa batzordearen arabera, zerbitzuaren desantolaketak estres handi eragin du plantillan, eta mankomunitatearen eta TCC emakidunaren borondate falta salatu dute, akordio egokia lortzeko. Langileek lan baldintzak hobetzea eskatu dute eta langainkarga, kontziliaziorik eza eta erosteko ahalmenaren galera salatu baitute. Dena den, udan ez dituzte mobilizazioak guztiz etengo. Aurreratu dutenez, uztailaren 24an esaterako kontzentrazioa eginen dute Iruñe herriko mankomunitatearen egoitzaren aurrean. Grebaren eteteak udan zerbitzuaren normaltasuna berreskuratzea ahalbidetuko duen arren, langileek ohartarazi dute gatazka ez dagoela itxita. Udan aurrerapenik egin ezean, irailetik aurrera lanuzteak indarrean hasiko dira berriro. Iritsi gara amaierara, Olatz Salvadorren Gerorik balego kantarekin agurtuko gara gaurkoan, ongi izan eta bihar arte. Zerbaitetan sinestu nahi nuke baina zakar da giroa. Ez baietan ainestu dator oraina azkarregi goaz. Gerorik balego norantz da, egorik balego gorantz da, egorik da gero, gerorik balego, gerorik balego, zenbatetan saiestu, bozkatu ez